Iragarri moduan eta astelero bezala ekonomia kontuak hartu behar ditugu orain, eskuartean eta horretarako Txomin Madina lankidea dauka talamenean. Gabon, Txomin? Gabon, Arritxu, bai gaurko honetan ekonomia kontuak berbagai eta gainera gaurko honetan ekonomista baten ahotan izan ere, Euskadiko ekonomistek alana izan ez gero badut aukera elkargo edo kolegio bateko kide izateko, eta horrek hainbat abantaila ekarri dizkie. Euskal ekonomisten elkargoa da kolegio hori, eta gaurko honetan gurekin dugu, Gipuzkoako ataleko presidentea. Mikel Sarriegi, Gabon. Kaixo, Gabon. Mikel Sarriegi, Gabon eta ongi etorri. Tira, eskolendako ez ezaguna da, ez da? Kolegio ero elkargoak, Euskal Ekonomisten elkargoa. Konta iguzu apur bat, nolatan eta noiz sortu zen, eta gaur egun zenbat bazkide zareten, eta zelan bide dituzten bazkide horiek. Bai, ja dagoeneko urte desente sortu zela, 80ko hamarkada zeran, hasi izan gutxi gora bera, eta momentu honetan gainea Euskadi mailan Bilbon, Araban, Gasteizen eta Donostian ditu sedeak elkargoak, ez. Bertan, gaude, naiz eta askotan ekonomista bezala, ez, izan elkargoa eta askotan jendea pentsatzen duen ekonomista bakarrik gerala, bertan gaude, bai ekonomia, enpresaritza, finantzakin, hartu emana duten titulazu eta lizentziatu geran pertsonak. Momentu honetan, Euskadi mailan 5.000 pertsona inguru izango gara kolegiatuak, eta Gipuzkoan gera 1.200 gora. Eta bertan gaude, hemen gure inguruan ditugun unibertsitate ezberdinetako lizentziatuak, bai Euskal Herriko Unibertsitatea, bai Deustuko Unibertsitatea eta noski baita ere Mondragoiko Unibertsitateko jendea. Eta bertan ere, bai profesionaldetik, gaude batetik despatxo profesionaletan da lan egiten dutenak, baina batez ere eta portzentaia handi batean enpresa munduan kontratatu bezala finantza edo administrazio sailetan dauden pertsonak. Naiz eta barruan egon auditoreak, aholkulari fiskalak, finantzeroak eta beste. Eta Mikel, elkargoko kide izatearen abantailak zeintzuk dira, ze zerbitzu eskaintzen dizkiezue bazkidei? Guk esaten dugu, zerbitzuz aparte, abantail nagusienetako badala, bertan sortzen den sarea. Azkenean da, profesio edo lan antzeko berdina duten pertsonen artean sortzen den sarea. Eta sare hori, egiten da, batetik, bertan daudelako sortuta zenbait komunitate, marketingarekin zerikusia duena, kontabilitatearekin, fiskalarekin, finantzarekin, eta bestetik ere bai, batez ere 3 tresnen bitartez. Batetik formakuntza, eta formakuntza barruan hor egiten dira, bai jardunaldiak, kurtsoak, pixkat espezializatuak eta reziklatzeko kurtsoak. Bestetik, beste atal garrantzitsua da enplegua, eta hor, bereziko nuke batetik lizentziatu berrientzat eta urruntxe elkargoan sartzen direnentzat, askotan izaten da aukera bat, lehenengo aldiz lana bilatzeko, eta bestetik ere bai, lanean dagoen jendean entzat ere bai, lana zaldatzeko aukera ere bai, ze astelenero, jasotzen dute hemen inguruan astebukaeran atera dien periodiko guztietan atera dien lan eskaintza guztien bilduma bat, eta aukera izatea. Eta hirugarren altala izango zen pixkat, komunikazioarekin zerikusia duena, eta hor, lehen esan bezala, komunitate horien bitartez, daukagu ekonomistas 2.0, eta bai web horriaren bitartez, redes sozialen bitartez, eta horre sortzen den sare hori. Praktika programa bat ere baduzuela uste dut, eta urtengo deialdia bukatu da, zer moduz joan da? Egia esan oso ondo, badira 2 urte jarri genuela martxan ekimen hau, eta urtero ekitzen ditugu 20 lizentziatu berri inguru praktika hauek egiten. Pasadan urtean hori 20 izan ziren, eta duela gutxi amaitu zuten, eta badakigu erdie gutxi gara bera lanean dagoela praktikak egin dituen enpresa berdinan ere bai. Eta momentu honetan, eta baita ere animatu nahi dute jendea, martxan jarri dugu beste ekimen berri bat, praktikaen inguruan, eta dagoeneko baditugu 22 lizentziatu berri, horien artean gainera badakit 6 inguru direla zuen bailara honetakoak, eta beti goten gera lizentziatu berrin bila, eta baita ere enpresak ere bai, praktika hauetarako pertsonek jaso ditzaten. Orduan, praktika hauek dira 6 hilabete,
eta egiten dute formakuntza pixka bat, eta gero enpresetan 6 orduko praktikak egunero. Eta lizentziatu berri horiek jasotzen dute 450 diru laguntza bat. Aipatu dituzun datuak ez daude bat ere gaizki bizi dugun krisi egoera honetan, baina orokorrean ez da nola dago egoera, lan aurkitzerako orduan ekonomisten eta enpresa ikasketak egiten dituztenen artean. Hombre, nik usten dut hor gu beste bezala ez gera libratzen azkenean, ez? Pixka jasaten ari geran egoera honen inguruan, ez? Momentu honetan, momentu zaila dira denentzako, baina guk bai ikusten dugu, bai ekonomista eta enpresaritzako ikasketa dituzten pertsonak, orokorrean ondo kolokatu daudela. Jundan urtean Euskal Herriko Unibertsitateak atera zuen ikerketa bat egin zuena 2007-tik horre lizentziatu berriekin, eta ehuneko 80-tik gora gure arloan lanean zegoen, eta bestetik ere bai, pentsatzen dugu gure perfileko pertsonak, tituludunak, izaten direla polivalentzia handia duten pertsonak, eta gaur egun enpresak eta dauden egoeran askotan bilatzen dute horrelako perfilak, pixka bat baldintza berrietara aldan azkarrenik ere adaptatzearren, ez? Eta orduan ikusten dugu unibertsitate hauetan ikasten dituzten gai desberdinen artean lantzen dituztela baita ere hor dauden enpresek eskatzen dituzten kompetentzi berri horiek, ez? Lantaldean lan egitea, beraien iniziatiba, eta horrelako motivazioa, eta horrelako zenbait gauza. Mikel, orokorrean, ekonomiaren inguruan datozkigun albisteak azken aldean ez dira bat ere onak, pesimistenek diote oraindik krisiaren gordinenean sartzeko gaudela, eta baikorrenek irtetzeko asko falta dela, ekonomista baten ikuspuntutik nola ikusten duzu egoera? Hombre, nik azkenean hor mundu mailan dauden adituek askotan beraien artean ez dira ados jartzen historionetan, nik pixka bat ere nire iritzia da, pentsatzen zen, eta usten genuen 2011 honetan, eta pixka eta hasiera ikusita, urte hona jongo zala, pixkanaka, bazkunde txiki bat emango zana poliki, bai nahiko geldo, baina bintzete poliki, urte amaiera hona izango zala, baina, momentu honetan, diozun bezala, datuak ikusita, urte amaiera hau ez da ona izango, batzuk diote hor, rezesio bat, eta horrote daiteken, eta, ez da ondo amaituko urtea, eta, ikusiko dugu, ez. Bestetik, Gipuzkoan, eta jake Gipuzkoan gaude, datuak ere ez dira intxarrak, eta, ikusita enpresa munduan, eta nola dihoazen, noski enpresa mota batzuetan, bai salmentak, bai enplegua sortzearen atari, usten dugu Gipuzkoa zentzurtan beste batzuk, baina hobeto xega dela. Eta premia nagusienak edo zentzuk izango lirateke? Premia nagusienak, hombre, nik usten dut momentu honetan garbia da, enpresa aldetik adibidez, kanpora begira egon diran enpresak beste egoera batean daude. Askotan, Espainia mailan krisiak fuerte gogor jodu, eta barrura begira merkatu horietan eta ibili diran enpresak edo profesionalak eta momentu honetan okerrago pasatzen ari dira. Orduan, nik usten dut, esaten dana, kanpora begira, internazionalizazioa, eta izan daitezkela pixka bat hori ez, etorkizuneko joerak. Eta finantza munduan ere baditugu albisteak, Kutxabank proiektuak baiezkoa jaso du. Nola eragingo du zure ustez horrek euskal ekonomian? Hombre, guk usten dugu hori oso positiboa dela, eta gaina, iguala pixka lehentxeo eman izan balitzere, hobeto ez. Azkenean, momentu honetan, lehena komentatu dugun horregatik ere bai, ez. Dimentsioa gauza importante bada, orduan hiru kutxen artean, elkarlanean, nik usten dut dimentsio handiago bat edukiko degula, eta, zentzu hortan, bai enpresa, bai profesionalei, eta baita ere, biztanle orokorrei, diru laguntzak eta emateko eta aukera hobeak izango direla. Oso ondo, Mikel Sarriegi, mila esker, gure magazinera etortzeko tartetxo hau hartzearren, mila esker. Eskerrik asko zuei.